lehenengo aldiz, ari gauzpatzen lau bider lau futbol txapelketa, Benjaminak eta Alebinen artean. Eta, bueno, lehenengo aldiz ospatu genuen markatu festetan, baina hau da ja, lehen urtean ospatu genuen usture egoeraren ordezkapen bat. Azkenen pentsatu genuen aukera hon badaukagula belazio honekin futbol partiduak antolatzeko, eta orlon ondorioz, animatu gera hau dena ospatzera. Benjaminak eta Alebiak dira kategoriak, Benjamin aldetik ditugu 36 talde, eta Alebinetikan 24. Gutxi gora bera, 240 ume dira denera. Eta gero gauean zehar, gurasoak animatzen badira, ekuiko ditugu hor partido batzu gauean, fokoak jarriko ditugu eta gaueko partida batzuk. Bokaioak ingo ditugu, pintxoak, pixka eta faltzeko, afari meninta itxeko, eta animatzen die gau, pixka arratsalde osoa eta pixka gauea hemen egotea. Erantzuna bikaina, erantzuna oso nahi izan da, ez genuen espero esan hainbeste ume, hasta gurire arlitu digu asko, baina ikusi da futbolak ume guztiei gustatzen zaiela, bai neska eta bai mutilak, talde asko daude mistoak dianak, eta egia esan oso gustora lehortatikan. Oso erantzun ona izan da. Eta pixkat auzokoak laguntzeko ebai, jende asko egon da gaur hemen 8 goizian, eta asko lagundu die. Guona etorri da lau bider lau tornea jolastea eta albalin badago irabaztea. Eta ondo pasatzea. Lehenengo partiduan eskalaian kontra indauta irabazin. Irabazteko esperantzak indauta. Ez da ezer pasatzen, divertituko deu eta ondo pasatzea. Futbolien kontra eta bat utxirazi deu. Lehenengo segundun sartu deu eta gero ja denbora galtzea. Ondo ikusi deu partida, momentua denon krisisen, baina gola sartu deunen pozik jarria. Ondo eta galdu indeula gutxi. Baina ondo pasadeu. Baina oso ondo pasadeu. Ondo pasatzea irabaztea eta olako. Irabaztea bagenek egun ez eta maia. Taleko guzti neskagea. Changed at all, and if you close your eyes, does it all?